egiten dauna da, alik eta merkeen gerta dadin, bilketa bateratu bat. Gipuzkoan zehar 5 puntutan, eta aurrenekoa gaur uztailako gehi, hemen hasten da, Idiazabalen. Eta, logika denez, herri inguruko artila espero dugu berta ekartzea. Eta hala, egin dugu antolaketa bat, horiek biltzeko. Bataz beste pentsatzen dut, 21 tona, 30 tona inguru biltzea. Denetarik dago, artzai handik eskertzen duela, pentsatzen denik, olako bilketa egitea, eta variazio horrek ematen du baita ikusteko zen olako nekazaritza daukagun, ez? Batzutan aniztasuna baserrietan, batzuk askoz profesionalago eta arditara dedikatzen die, buru belarri, beste batzuk ardia daukate osagarri bezala, ez? Ekonomiaren osagarri bezala. Nekez eta gaizki, inorretze gustatzen patzea, eta gaia gaina eskatzen du antolaketa uste baino konplexuagoa, eta hori hartzaileek igual ez dakie. Hau da, artila prezio egiten duen momentun, edo musutruk kargatu ala ematen baldin badue, ez daukezu inongo erantzukizunik. Baina artila gai bezala gainetik kendu behar baldin badezu, irtenbide bat eman behar badezu, eta irtenbideak suposatzen badu ordainketa bat, ja bilakatzen da hondakin. Eta orduan hondakineko sailkapenean sartzen zea. Ze hondakin mota da artila? Artila sandatx 3 hondakin mota da, ez? Animali jatorri duen hondakin bat. Eta ondorioz, gaixotasun iturri ere bilakatu daiteke gizartean, gizakiarentzat. Horrek esaten du, ministerioa sartzen dela tarten, ingurumena sartzen dela tarten, eta bakoitza bere lege betekizunekin.